J3 para J1. Procedan a desalojar la iglesia. A palo limpio, cambio. De acuerdo. Esto está muy mal. Poner las armas de fuego, cambio. Y J3 desaloja la iglesia, como sea, cambio. Ni zauritu nituen goizez, Goizeko 11etan tiro eman zidaten hor Losizuntza kalean, Legutiano atariaren ondoan. Eta erabaki genuen garai hartan ikasten nuen diozezanaz Instituto Politeknikoan greba egitea. Eta ni etorri ginen goizez Elizara, San Francisco Elizara, pentsatzen bilera egongo zala edo zeo zertaz enteratzeko grebaz, ez? Eta ikusi genuen beste polizi eta grisa eta ez ginela hurbildu. Eta segitu genuen, eta Legutianoko atarian gelditu gintuzten eta esan ziguten barrikada bakentzeko, irten ginen korrika eta beraiek tirokatu ziguten eta bala bat niri aurpegian eman zidan. Por cierto, aquí ha habido una masacre, cambio. De acuerdo, cambio. Ni esmaltazion San Ignacio egiten nuen lan. Goizean, egin genuen asanblada bat Eliza batean, El Pilarren, eta han erabaki genuen, gero, arratsaldeko 5etan, hona etortzea. Ja, Eliza betita zegoenean, oso betea, polizia bat zartu zen, eskatzen handik kanpo atera genula. Erabaki genuen han egotea beldurragatik dean kanpoan zegoen poliziaz beteta eta beldurragatik han geratu ginen. Bueno, gero ni, hasi ziren poteak botatzen, kea, kriston beldurra barruan. Jende batzuk ona saltatu ginen, gaztea gutxienez. Eta gero handik ez dakit nor etorri zen esaten, les están apaleando eta ardakizera hor eta handik harriekin joan ginen botatzera laguntzeko gure lankideak. Eta han, ni han tiro bat eman zidaten eta hori besoan, eta ni gogoratzen naiz eta ez dakit nori zen, emakume batzuk harriak ekarri zuten gure ondoan gu botatzeko. Están terminando la munición, las granadas y lo están liando a piedras que no es posible defenderse con ellos. Nire osaba ez zegoen hemen bertan, nire osaba zegoen pareko eraikin batean, horatzea hartzeko eraikin batean, 5. pisuan, eta zegoen bere bikotearekin, Inmarekin. Eta esan zion, kargatzen hasi zirela ikustean, esan zion, Inma, noa, nire anaiak bertan daude. Eta ona jaitsi zen, eta hasi zen beste hainbat langile bezala poliziak egindako kordoia apurtzen. Hasi zen saiatzen jendeari irteera bat bilatzen. Eta hori egiten zuen bitartean, jendea laguntzen saiatzen ari zen bitartean, orduan 5 metrotara tiro bat jaso zuen. Nik enuen bizi izan, baina txiki-txikitatik kontatu didate zergaitik erail zuten nire osaba, zederekin bukatzeko erail zuten nire osaba. Eta argi azaldu dit, bai nire aitak, bai nire osaba Jose Luisek, guri tokatu zitzaigula, gure familia tokatu zitzaiola senide bat galtzea. Baina edozeinik gerta zekiokela. Guk zer erreklamatzen dugun? Esan dudan bezala impunitate horrekin amaitzea eta kriminalentzat epaiketak egotea. Guk ez dugu esaten zigorra zenbatekoa izan behar den, hau beste hori epaileak esango du, ez? Baina kriminalak epaitzea, arduradunak.
Hombre, guk jarraitzen dugu gure borrokan, ez? Gure Espainiako estatuko zigorgabetasun ereduarekin bukatzeko borrokan. Izan ere, haiek beldur ziren, estatua beldur zen, polizia beldur zen, enpresariak beldur ziren, hemen Gasteizen 1976an sortu zen langile mugimendu potente horregatik, eta hauek hemen ditugunak akatu zituzten. Nire osaba, Pedro Mari Martínez Ocio, Francisco Aznar Clemente, 17 urte besterik ez, Romualdo Barraso Chaporro, Jose Castillo, Bienvenido Pereda, eta ez gasteiztarrak bakarrik, baizik eta Basaurin eta Tarragonan manifestazioetan hemen gertatutakoa salatuz manifestatu ziren beste bi gazte ere, Juan Gabriel Rodrigo eta Vicente Anton. Uste dut gure erantzukizuna dela eta haiei egin dakieken omenaldirik onena dela haien borrokarekin jarraitzea. Haiek aldarrikatzen zituzten eskubideak, langileen eskubideak eta justizia soziala borroka horrekin jarraitzea. Eta hori da elkartean egiten ari garena. Las tres bocas closes, ai, d'aquell trobador que oblidés les tres notes ja tallat